pixkatasun hori idatzitako abesti bat, ez? Uste dut denok dugula egunerokotasunean horrelako zurrunbilo bat edo bueno, pixkat atzetik jarraitzen diguten burua uste desiente, eta pixkat horrekin apurtzeko idatzi nuen dab, ez? Hautatu bidea, badago aldea, erori edo bestela. ¿Por qué no va a ser divertida una orquesta? Que es algo que parece que la orquesta es para hacer cosas, solo para hacer cosas muy serias o para hacer bromas serias, ¿no? Sin embargo, en Dab Dab tenemos una canción divertidísima y en la que la orquesta brilla mucho porque es de bastante virtuosismo, ¿no? Nik uste dut baduela, epikotasunetik, baduela dantzagarritasunetik, eta ikaragarri iruditu zait. Gainera badaude detaiak, badaude gino berriak, geroz eta gehiagotan entzun, geroz eta gehiago gustatzen zait, beraz, uste dut hori badela seinale ona. Egunak mendea, dirudi ordea, zorionak hartzela, bihurtu zorrela. Esan bezala, Fernandon arregloakin, ikuste dut estribilloakin berarekin ere bai, helburua izango da jende guztiak aske oihukatzea eta animatzen diren horiek pixkat antzatzea ere bai. Airean goa, zu nirekin dab-dab, nik zurekin dab-dab, kolosala izango da. Festa egun bat, egun magiko bat, elkartzeko etxeko gazteenak, helduenak bertan ere eszenatokian elkartzen direlako, hainbat generaziotan egon diran euskal eta baita kanpoko artistak ere bai. Emanaldi berezi bat, bai euskal musikarako eta baita euskal entzule guztientzako memorietan gertatuko den eta geldituko den zerbait. Badago artea, erori edo bestela. Eta urtengo kartela, denetik dago ez, nik uste dut badagola gusto guztietarako artista bana, gainera kanpotik etorritako sorpresa erraldoiak pixkat gure kulturaz bustitzera ere bai, kasu hortan eszenatokia konpartitzea ikaragarrizko oparia izango da. Dab-dab, elkarriekin dab-dab, airean goa, zu nirekin dab-dab, nik zurekin dab-dab, kolosala izango da. Egun horietaz edo bi gau horietaz gozatzera, magiaz betetako gauak izango dira seguru, hainbat abesti, hainbat artista, hainbat emozio denetarako egongo da. Beraz, animatu zuen indar guztiekin eta energia guztiekin etortzera eta bertan beken ikusiko dugu elkartz. Zulotik argira, batera goaz, gontza begira, eutxi eta tira, erori bestela. Ura bere bideanen, beti badago sorpresaren bat, edo publikoak espero ez duen zerbait, orduan behar bada, adi egon, zerbait gertatzen aldelako. Nirekin dab-dab, nik zurekin dab-dab, kolosala izango da.